Irakasgai honetan orain arte aritu zirkuitologikoak zirkuito logikoak diseinatzen eta implementatzen. Bai kombinazionalak eta bai sekuentzialak bigarren zatian. Azkeneko gai honetan fabrikatu egin behar ditugu zirkuito hauek, baina modu berezi batean. Erabili behar ditugu PLD gailuak, hau da, Programable Logic Devices, edo eta gailu logiko programarriak. Ikusi dezagun hauen oinarrizko ideia. Zirkuito logiko digital bat diseinatu dugu aplikazio batentzat eta orduen fabrikatzean nahi dugu. Lehen urratsa izan daiteke zirkuito hori simulatzea, konfirmatzea funtzionalki betetzen dituela egia taulak, sekuentziak eta bar, eta bertan ere simulatu dezakegu erabili behar ditugun chip komerzial hoien ezaugarriak, bai atzerapenak, bai abiadurak, bai tensio mailak betetzen direla. Orduan, funtzionalki eta elektrikoki gure zirkuito horrek betetzen baditu gure beharrekoak, urrengo urratsa izan behar da la, laborategian konfirmatzea, testeatzea, probatzea. Orduan, laborategiko plaka batean jarriko goi chip komerzial konexioak egin eta konfirmatu. funtzionalaki betetzen dituela gure egitaulak, gure sekuentziak eta beadurak, tensio mailak eta bar. Orduan, froga hau pasatzen bada, fabrikatzea pasatuko ginen. Chip hoiek konektatzeko PCB plaka egonkor bat egingo genuke, horre zarri eta soldatu chip e, komerzial guztiak berriz probatu eta dena ondo joaten bada, hemen txedokagu gure zirkuitua eginda. Bale ba. Gauza da gure zirkuitoa fabrikatzerakoan ez ditugu urrats hauek jarraitu behar. Ez dugu prozesu hau jarraitu behar. Egin behar deguna da eta orokorrean egiten dena industrian, hau xi izan berda. Lenda biziko urratsa mantendu behar dugu hemen simulazioa, konfirmatu behar ditugu funtzionalitatea, tensio mailak eta bar, eta orduan fabrikatzerakoan txipak erabili beharrean erabili behar dugu horrelaxeko txartel bat, PLD bat. Hau ikusi beharko duzu bertan arte logiko pila bat izango baginitu bezala, baina elkarrekin konektatu gabe. Eta orden, sistema honekin gaitzan behar geha. Hemen diseinatu dugun eta simulatu dugun. Zirkuitu hori, pasatzea honutza, txartelorrek horrek hori garatzeko egitea behar dituen konexioak, erabilita behar dituen atelogikoak, eta bertan implementatzea zirkuitoa. Hemen pensatzen dezakezu, ez orden, hemen ze mat daude, eta horietatik ze erabiltzen ditugu gure zirkuitoa egiteko. Ba, ate pila bat egin behar ditugu, eta gure zirkuitoarako oso gutxera beli behar ditugu. Alde ez da izan behar, oso eraginkorra. Baina, konparatuta eta aurreko prozesuarekin, denbora pila bat murriztu behar dugu. Eta hau, merkeago izan behar da. da, elektronikaren ezaugarri bat. Behin, baliabideak ezen da, horrelaseko txartelak egitea, naiz eta ate pila bat izan, merkea izan behar da. Orduan, prozesu hau izan behar da. Simuladoretik, zirkuitu hau, hemen garatu, sistema automatiko honekin, konexio horiek egin, behin konexioak egin da, gai izan behar geha, zirkuito horrene portaera, horrein dik hemen, hemen di konfirmatzea, eta proba hori pasatzen dugunean, ados gaudenean, kentzen dugu hemengo konexioa eta baduka gure zirkuitoa txartel horretan implementatuta. Naizta ate logiko hietatik bakarrik eguneko bat edo gutxiago erabili. Horrela egin behar ditugu zirkuitoak eta ez prozesuarekin. Fabrikazio prozesu sinpleago eta erainkorrago den urrats zehatz guztiak daukazu eskema honetan. Lenda bizi simulatzeko erabili dezakegu edo VHDL edo grafikoki egin gure zirkuitoa. Orduan simulatu dezakegu, konfirmatzeko betetzen ditugula gure egia taulak eta gure edo ta gure sekuentziak. Hau da, logikoki egitea gure diseinua. Behin hau egiaztatuta, ingeniari bezala esan dezakegu, ja, posible da hau pizkate simplifikatzea, bai Karnofekin, bai Bulekin, nahi dugun bezala. Badakizu sinpleago baldin bada, akats gutxiago izan berdeguta. Behin, logikoki daukagunean gure diseinu zehatza, sartu behar diregu edo kontuan izan behar ditugu ezaugarri elektrikoak. Abiadurak, atzerapenak, tensio mailak eta berriz simulatu behar dugu, seinaleen formak eta ezaugarri guztiak kontuan izan da. Beraz, hau betetzen badegu, gure diseinu logikoa, gure diseinu elektrikoa, orden gai geha, de momentuan pasatzeko gure txartelera. Eh? Fabrikazioa edo fabrikatzeko gure zirkuitoa, fizikoki, PLD horrelaseko txartel batean. Gai honetan ikusi behar ditugu PLD mota ezberdinak. Hasi behar geha, simple netatik, hau zela, simple PLD, urrengo urratxan, komplexuagoak birene, CPLD edo komplex PLD, eta irugarna izan behar da komplexuena FPGA, Field Programable Gate Array. Ikusi behar dugu ere bakoitzaren barneko estruktura eta antolaketa zirkuitu bat fizikoki implementatzeko bakoitzan.